Gaurko bigarrengo platera, eta esan da bezala, bakailua bizkaitar erara eginda, ezta? Bai. Gernikarrak esan da, gaur nola ez, amaiera holaxe, goian emango dugu. Osagaiak esango dizkizuet. Bakailau tripakiak, bakailau zati bat, tipula, espinakak, porrua eta bizkaitar saltza. Nondik hasiko zea? Bai, lehenengo eta behin ingo gune da, makaiau tripakiak kozineu, sukaldatu eta bitxartin haitxek esango txu gure bizkaitar saltzien trukoa. Indakarri dezu, Trukorik. Ez dago trukorik? Ez trukorik. Trukoa da produktu honak eta... Produktu honak, ezta? Pentsatzen dut olako piper txorizuruekin eginda izango dala, ezta? Hori da. Pauso esplikatu ezazu nola egiten dezuen. Guk egin dugu tipula gorrize eta tipula zubize, Juliana bai. Daki? Da ipini egiten olioa gaz. Suabe. Bai, da beti sartentzako holan urdizen pernil baten urdi zati bet. Bai. Bale, iberikoa edo Urdei aspiko zati bat, bai, hori da, pernila. Orduen, tipula oso ondo egin, oso kolore emon, ez asko, baina oso ondo egin, karamelizatu antze, da gero, botetan dugu piper gorrize, piper txorize due, beratuta. Osoa beratute. Ze, asalak emongo esku kolore asko. Beti asalak kolorek izan boten dugu barrukoa baino. Orduen, piperra bertan egin, da gero busti. Bustik saldagaz edo uregaz. O bakailuan azalak egozita, o bere zukuakin, ez? Nik sekula arrainen gaztute gen. Ez ez egiten. Beti konsome aprobatea, segura aprobatea. Bera, ondo. Da gero, ogillegaz testuria emoteko. Sopako ogilla o bestela? Ogile horra. Ogizikue, da listo. Da gero, itxigirik iten, testuria hartuan arte, da gero, eta baratxikan batez, baratxurila, berakatza? Ez, barakatzik ez. Ez tomatea, ez hori ez. Piper gorrilla eta zea tipula, Juliana, ondo zuestitu, eta gero hori, ez da bezala urdai azpiko pernile, ezurra o mamila? Grasa. Grasa pixkat. Urdizia probet. Hori da. Urdizia. Gero gehitu, osoikan. Bai, beratute. Beratuta, bihunduta, hori zen aurrez. Hori da. Da gero, salda bota. Edo gure. Bai. Ogilla, lehorra. Hori da. Da, itxe egin, tritura edo belindu, kole ondo, balizu. Hori da. Bale. Material. Bale, ondo zuak? Bai. Hori da. Bada. Kipulita porroedeko guz zuten eta... Hori da. Gaurko honetan laguntzaile ekarri dut, egu kontu kontari eta bera egiten, ezta? Ricardo Tezena da... Ja, sasoieko kontatako eta eureke lagutiko. Ricardo Tezena da, eurek tripakizek, batzuk garbizek eta beste batzuk loizen ikusteko. Ikusteko. Bai, izan dekoien alde baltz bat, ez? Hau, dekoie telantzeko bat, eta enbideguna da kendua buruan. Bai, kutxio gaz lagundute. Bai, hori da. Burtsuet kendu. Eta gero zuri geratzen da, ez da? Bai, hombre, apur bet ganetik, ez? Bai. Ez da oso agradabli baltz ikusti. Hori da. Txuriak dejatzen da. Bai, hori da, hortik azitzen askotan. Bai. Askotan gertatzen da, zueizea menua irakurtzen, eta ingurukoei begiratzen diozu, eta zer ikusi askotan, hoxen beha, ez da, itxuragatik, hori da. Zuek egiten duzu, astegunean menuakin lana, eta gero asteburutan, karta, gero menut berezi betegu, eta baina gizena hori. Gizena hori. Da, ez ziren, eguneko menua. Eguneko menuare, bai. Egin bide, da... Danetikan. Zoritzarrez oso nahiko ondo gabi. Ez da gutxi, garai hauetan. Bueno, nahiko ondo. Nahiko ondo. Garai ontako. Hori da. Ez nahiko ondo. Bale, tengo dugune da probete pikeu. Eureri tipuliri gero botateko. Urtsuet gino. Bale. Horantxe izan ditut, adibidez, errezetak nola egiten den saltza, Toriana, eta beste aukera bat, eta errezetak ondo idatzita dazkau, gure atarian, hori da, txorieneko atarian, bertan dituzue errezetak, kantitate eta guzti, hori da. Hori da, ez da, ondala denpora gutxi arte ez da erabiltzen. Baina zide leku askotan erabiltzen da... Eskaintzen dute, eta orduan lortzeko gaur egun erresa, ez da? Bai. Jatetzitan bai, supermerkatuetan da ez da egiten beste, bai, jatetzintzako bai. Zeia representan asko da, distribuidora asko, dekie... Bai, eta gero pentsatet bakailuaren denda bereziak ere badaude, eta hor, okitzekoren... Espadeki eskatu edo alda dekarri edo... Beti zen zer. Beti. Eta zuen kasuan baita ere, Gernikako azokan astelenetan.
Han ere puestua badago, bakailuarena? Badauz batzuk, dau egunero bat, Bai. da gero beste bat astelenetan Astelenetan etortzen dela. Ba, bertan? Baina gehienak gu beste egunero dauenari Erosten diozu. Bai. Hori da. Edo beste proveedor batei, edo normalin egiz izan da, genekiko postura joaten zara, ba, igual urgentzi bateko zuenien, edo... Baina bestela askotan etxeak hartzen dute, hori da. Ondo zuaz? Bitxartin makeiago egingo zu, ezta? Bai. Hala, bai. Aintzen hasi zagorro. Bai. Txio hori joa puruet. Hori da. Papela purtsue digu, lehortzeko, pitzen bitxin badakat? Bai. Bale, honekin lortu, eharki, eta listo. Azaldan zikituen gutzagoa purtsuet. Bai. Segero, garresa binkeokoa da, eta gure dugu azala oso politogu. Bai. Pitxurez behatzen zata. Bai, eta gero kurruzkatu da pixka gelditu, ezta? Hori da. Bai. Hori da. Bai, zua jarri zuet martxan. Ondo lehortu. Eta forte xamar ipiniko dut, ezta? Bai. Arki. Neko. Bitartean gogoratzi iradokizunak, gustora hartzen ditugu iradokizunak. Eta bidali, galdera bat beste, errepikatu nahi baren baduzu zerbait, adi egongo gara, zuen erantzunak, prest erantzuteko eta iradokizunak jasotzeko lehen dabizi. Prest, hori beru-berua da, eharki. Zortu, zola xen? Bai. Zuzen mozuak? Ni ondo, ya tripakia botateko moduen. Bale, bota balazai. Bala, ba. Hortiko gamen kolera putzuetan, eta gero kelen partetik nengo ez apurra eta atera. Eta atera, bere puntuan, barrutika nola inda, baina bere puntuan. Hori da. Eharki. Ondo, bizta, eta? Inigo? Bai. Oso gustora, ema. Oso gustora, Bai, lasai, oso ondo paserat azte guztien, Bai. Ia azkenengo egune. Azkenengo eguna, ostirala. Bukatzeko gani, baina, hori da. Pena bai, Bai. Ea, gerrikakoak ze kontatzen dizuen. Oso ondo trateta zu jenti, Bai, Ondo, eskerrik asko. Aberoan, herritarrak ze kontatzen dizuen, gustora entzun zaituela, o ez? Entzuiko. Korantziak, hemen digan, gerrika lumo. Bai. Etxekoari, bai. Hori da. Etxekoari, sobre todo. Etxekoari, lantaldeari bai. Etxekoari. Zailo jatetxekoak eta Madariaga dorretxekoak ere bai. Etxekoari eta Madariagakoari, bai. Hori, gogoratu guztioi gaur ikusten gaitu zuenak, bi jatetxeta zaigeala Zaiobarri, Gernika bertan, eta gero Busturian. Enmede gastro. Hori da. Bale, danik, ja, apurbete... Ez naben pentselarrei izan epitiko, Larri, bai. Ez naben pentselarrei. Eta Madariaga dorretzea... Bai, askotan honena da hoixen, antzekoa jartzia bezala, naztu bezik ez da egiten. Hori da. Han bertan baldin badago dorretxian, izena berdina jarri eta listo. Oneri ja, bizkaitar saltza goteko txago. Hori da. Bale, ba. Hau, atarengo gure. Ze kolore gorri ematen dion, ze piper txorizeroak eta piper gorriak. Pentsatu hor, tomateikan tanta bat ez dagoela, tantikan. Eta koloria hola utzian ikusita, pentsatzen da? Ez piper gorriak ipens, Hori da, piper txorizeroak, zein dar duen. Bale, hauken duko izutatzea? Kaioa, listo? Bai, da hau ja eitzen itxiko dugu. Eure kaioak... Bale, hola esen pixka-pixkatien nengo geha? Bai, bajatengo guzue. Ba, berehala. Bek. Pare bat minutu nahi zuzartzea? Egi izan da, bai. Bale, azartu dugu. Bai, nahi, lasaio, ez da? Bi bakarrik, Bi bakarrik. Hori da. Pare bat minutu. Bide batez ja... Bai, ni hemen abil. Hau erdin jedeku. Makeia baitzen da mitxartien. Erdien da ez, osua bukatu behar da osua. Baieneko, egun hauetan gogoratu deuzue webgunea, irubebikoitza, zaiobarri.com, baina zuek Facebooken zaudezte egunero aktibo, ez da? Bai, dekuz ganera Facebooke bi restaurantitakoa. Bai. Dekogu Zaiobarrikoa eta bai emede gastrokoa, bai. Hor egunero, movimentue bai, beti guztetan jauzku eguneratute ukitxie. Hori da. Ze, adibidez Zaiobarrikoan, eguneko menue askotan egunaro igon itzen dugu, eta Madariako platera ape bai, menu degustazioa, eta... Hori. Laster bideo batzuk bai. Bideo batzuk ere bai? Hori, laster, ez da? Bai. Ondo. Ia, hori nio badao? Bai, nik uste eta listo, hola. Perfecto.
Perfecto, ese koloredekoa. Orduan ondo. Bale, ba, enplate bengo guzta? Bai, hasi. Ba, orduen, berankaioak behien imingo dugu. Bai. Dana modernizatuta inigo gazte jendiekin, ezta? Hombre, Egun imer, gaur egun. Seguido bide, ritmo seguido bide. Horia, bai. Aldan hartien behintzet, zinema seguido, eta ba. Haien beraiek gozatu egiten duen. Eururi gatxipitzeko apurtxuet. Ez dana erreza. Habe, Kristian egatzen gozatu egiten duen, Facebookekin, bai, ala. Ba, lomoa. Hola. Bueno, sin pare bat minutukin ibo beto, ezta? Bai. Gero, honek... Amendana jateko, oza, platero oso osoa. Hori da. Espinaka horrizek aliniko guz. Espinakak horrelaxen, ezta? Boi. Bate gozi gabe horrelaxen, eh? Bai. Ze polita. Freskotan. Ze brillo eman diogun, eh? Bai. Da, jazta. Jateko moduen. Jateko moduan, eh? Hoi. Honen ditzuela. Hori da. Gure xefaren azken ukituak izan eta berehala dastatuko dut. Tipula eta porrua txikitu eta oliotan zueztitu. Bakailao tripakiei azalak kendu, zatitu eta aurrekoari nahastu. Bizkaitar saltza gehitu eta guztia erregozi. Bakailao zati eder bat zartagian gorritu eta labean ikutu bat eman. Espinaka hostoekin apaindu.